Dicen que la curiosidad siempre va en busca de novedades, de nuevos retos. Y eso fue para mí mudarme a Guipúzcoa. Un reto en mayúsculas. Ni Reyes Prados naiz eta Sevillan jaio nintzen. Betidanik jakin min handiko pertsona bat izan naiz. Agian horregatik dut hain gustuko irakurtzea eta gauza berriak ikastea. Eta ziurrenik hori izan da euskara ikasten hasteko arrazoi nagusia. La cultura vasca gira mucho en torno al idioma. El euskera es un pilar fundamental dentro de la propia cultura. Iritsi nintzenean, arreta deitu ziren gauzetariko bat euskaldunek beren kulturarekiko eta tradizioarekiko duten maitasuna izan zen. Uste dut ez dagoela pilota lekurik gabeko herririk hemen. Izan ere, kirol batzuk pilota esaterako herri baten zati bana ezina dira. Yo llegué a aprender mucho de Euskadi, de su cultura, de sus tradiciones, de todo lo que le rodea, gracias al idioma. Euskal kirolak gizakiok dugun izaera lehiakor horretatik sortu ziren. Eta behar bada, hori da egunero ikasten jarraitzeko dudan arrazoi nagusia.